Bueno, hemen daukagu 2010ko uztaileko proiektateko ariketak. Hiru. Egoitza bateko 80 ikasletatik 50 frantsesa dira, 30 ingelesak eta gainontzekoak errusiarrak. Eta ikasle frantsesetako 30, ingelesetako 10 eta errusietako 5 gizonezkoak dira. Besteak imaginatzen dugu neska direla. Claro? Zoriz egoitzako ikasle bat aukeratuz gero, zein da neska izateko probabilitatea? Eta neska izatekotan, zein da ingeles izateko probabilitatea? Bueno, hemen ditugu F frantses izatea, I ingeles izatea eta E errusiarra izatea. Eta gero G eta N gizona eta neska izatea. 50 pertsona ditugu. Frantsesak dira 50, beraz 5 behatziren. Hemen. Ingelesak 30 dira, beraz 3 behatziren, hau da bateren, eta faltatzen direnak 10 errusiarra dira, bat behatziren. Eta gero, 50 eta horietatik 30 direnez gizonak, beraz hemen 3 bosten, eta hemen bosten neskak, 30 horietatik 10 dira gizonak, beraz 20 neskak, dira bateren eta bieren, eta errusien artetik, 5 dira gizonak eta 5 neskak erdia, bat bire eta bat bire. Hauek kantitateak simplifikatuta hobeto ongo ziren, hemen ikusten duzunez, ja simplifikatu ditugu. Vale? Zein da neska izateko probabilitatea? Probabilitate totalena, hau da, nesketan amaitzen duten adar guztiak. Hau, gehi beste hau. Horan geratzen da. Behatzi bosten bider bi boste, behatzi, bost behatziren bider bi bosten, gehi hiru bederatziren edo bateren bider bieren, eta bat behatziren bider bat biren edo posamarren. Dana eginda gero, bat biren geratzen da. Eta gero dino, zein da ingeles izateko probabilitatea jakinda neska dala. Bueno, ingelesa eta neska izateko probabilitatea, zati neska izateko probabilitatea, hau da Bayesen teorema. Vale? Aplikatzen baduz adar honetan, ingeles eta adarrean, bieren, bider, hiru behatziren, hiru bateren, hau, zati aurrian kalkulatu duguna, bat biren, holan geratzen da. Imaginatzen dut, zeu ezagututa, nahi izango zenula egin aproba hemen, zan da, kontingente tabla bat bitartez. Hau alda egin, kontingente tablen bitartez. Vale? Dena den, bide bat hartzen baduzu egiteko danak, zuaitz arbola da egokiena. Ze zuaitz arbola beti araldara bili, eta kontingente tabla ez. Kasu berezi batzuetan bakarrik. Kasu honetan bai, ze F, I, eren artean ez dago amankomuneko kasurik, eta G eta eren artean ere ez dago amankomuneko kasurik. Vale. Bueno, B azterketako, B3. Hemen ditugu, 2 mutil eta 2 neska. Lerro batean zoriz ordenatu dira. Aurkitu, 2 neskak 2 mutilen aurretik egoteko probabilitatea. Hau da, neska, mutil egoteko. Vale? Eta B, azkena mutila ez izateko probabilitatea, hau da, azkena neska izateko probabilitatea. Vale? Zenbat kasutan dago neska bat amaiera. Bueno. Zer ningu dugu? Hemen, dauz, ipinita dauden kasu guztiak. Hau da, mutil, neska, mutil, neska, mutil, neska, mutil, neska, mutil, neska. Vale? 6 modu desberdinetan. Izenak izango baziren, mutilak trukatuta beste 2 kasu desberdin izango ziren. Hemen, bakarrik neska eta mutila, moduan, holan. 6 kasutan. 6 modu desberdinetan alditu antolatu. Eta horietatik bat da neska, mutil. Vale? Beraz, bat zeiren. Vale? Dena den, hemen. Lehenengo neska izateko probabilitatea, 2 neska dauz, lau pertsonetatean, 2 laurden.
Bigarrenean, beste neska bat, neska bat geratzen da, bateren. Eta ja, beste biak derrigor izan dira mutilak, zen neskak amaitu dira. Bai? Beraz, horren probabilitatea da, bi laurden, bider bateren, oda bat zeiren. Edo, lehen komentatu dizudana, hemen dauz kasu posible guztiak, hemen arrisku badago. Kasu posible guztiak errez ipintzen direnean, ez da metodo txarra. Baina, kopuru aldetik nahiko handia danean, oso erreza da ez jartzea danak. Eta orduan, kasu posible guztiak ez baitu jartzen, gero probabilitatea txartu ateratzen da. Orduan, zuhaitz antzeko bat, hau da, zuhaitzaren prozedura erabiltzen badugu hemen, hau da, lehenengo neska izateko, bi laurden. Bigarrena neska izateko ere, lehenengo neska kendu dugunez, neska bat dago bakarrik, hiruren artean bateren. Eta ja beste biak derrigor mutilak izan behar dira. Beraz, holanik kalkulatzen dugu lehenengo probabilitatea. Vale? Bigarren kasuan, zer daukagu? Neska amaierarako izten dugu bat. Beraz, hiru horiek, zenbat aldire izan, neska mutil, neska mutil, neska. Hiru kasu posible ditugu, hirurak nesketan amaituta. Bai? Enez eta enez amaitzen direnak. Vale? Beraz, 6 hauetatik, hirutan, gertatzen da hori. Beraz, 3 zeiren, hau da, bat biren. Vale? Ulertu duzu? Hauetatik kasu posible guztiak badira hauek, zenbatetan dauz n amaieran, hirutan. Beste modu bat, zenbat kasu desberdin aldira egon hemen? Neska mutil, neska mutil, neska, 3. 3 zeire tartian, beraz, bat bire.